Bueno, berez nire ondoan ditzudan Judit eta Nandok, eurak Lleidakoa dira, eta injabe herritaldeari buruzko liburu bat. Liburu mardul bat, eure fanzin liburua deitzen dutze, maketazioagatik, deitzen dutze fanzin liburua, eta saltzen dalako somerke 12 eurotan, baina kriston liburu txarra da. 370 orrialde dauzko, eta jartzen dau ordenien Arrasateko talde mitiko honen historia. Kriston lan egin jabe, esan dako moduen, 2 urte pasau dituzte bueltaka, ara eta ona, jentia entrevistatzen, argazkiak bilatzen, diskografia errepasatzen, ordenan jartzen orduko kontzertu mordo bat, eta, bueno, lagunkide eduki ditugu, ero egon gara, Arrasateko hainbat lagun, txerra riptaldeko bateri jolia barne, eta egisa esango oso harro gau zein jaben emaitzakin. Eurak zoritxarrez katalana dia eta ez dakixe euskeraz, da horregatik neu berbetan, baina eurei eskarrak emotio lako liburua ekartzearren. Da esan dako moduan, kriston liburu txarra eta Nandok eskutan daukan CD-a, guztia saltzen da 12 eurotan soilik. Osea, da egisa esan danondako eskuragarri. Aezkoa ekialdean, Nafarroko ekialdean gelditzen den azken ibarra euskara atxiki duena nolabait atxiki duen azken ibarra da, eta ez dago gure letretan, ez da agertzen ere. Eta horren penak bultzaturik kontatu nahi nuen Aezkoa pixka bat. Bertak euskara dagoeneko jadanik kasik desagertutia dagoena, baina horregatik erabilik nahi nuen alde batetik eta bertzetik erakusteko hori ez. Eta bertzetik erakusteko bere kultura pixka bat desagertuta edo ez ezaguna gelditu zaiguna ez, Euskal Herri mailan. Eta hain zuzen bat batean hartu nintzen hori kontatzeko aria gu ginela. Alegia gure beranaldiak ezagutu genuen zinezko Aezkoa adolescentaroan. Zen gu frankismoan hasi eta ezitako belanaldia izanki, erdaldun ginen, erderaz hasi gintuzten, eta kontzientzia zerbait hartzen hasi ginelarik, hasi ginen sakontzen gure historian, kulturan eta hizkuntzan. Hori guztia kontatu nahi izan dut, ari hortatik tiraka, Aezkoa kontatu, baina nolabait autobiografiko bai, baina belanaldi baten autobiografia da, ez? Soziobiografia bada, soziala gehiago, personala baino. Kontatzen dut, 25 urte espetxean edo kartzelan pasaduen persona den historia, horren aurretik ibili zen komando batean, eta orduan da bere herritik guztira, igual 35 bat urte kanpo egon dena, egoera ezberdinetan, egoera zailetan, eta baina itzuli egiten da. Eta batean pelikula askotan bezala, ez ezagun bat, kasik ez ezaguna da jende askoretzat. Itzultzen denean, bere inguruko pieza guztiak mugitzen hasten dira. Desoreka bat eragiten du bere itzulerak, baina gero berriro orekatu egingo da historiaren bueltan. Pixka bat, hori da historiaren funtsa edo. Gustura Durango neuki dauen harrerakin? Bai, goiza egon naiz hemen eta oso ondo ari da saltzen eta jendea dator sinadura eske eta bar. Eta nola gaurkotasun handiko gaia dan, oraindik ere pilpilan dagoen gaia eta desagertu ondorengo Euskal Herri hau hemen kontatzen ari gara, zer den, osatzen ari da, herri hau oraindik bide luzea dauka egiteko. Eta gaur eguneko gaia eta jende asko estimatzen du, esaten diate batzuek, jode, ausarta zara edo iskarrak ausartu zaren edo ahots honen beharra ere badago, hemen agertzen den ahotsa da, justu beste zirkulu batzuetan agertzen ez dena ahots bat, eta da etako militantearen. Zer esaten du etako militante batek? Hainbeste urte edo bere bizitza horretara dedikatu ondoren. Orain ze esaten du hemen ikusten duen gizarteari buruz, da ahotsa eman diot literaturaren bidez, noski, hori, errelatuaren alderdi horri. Bueno, 10 ipuin hauetan, pixkat bildu nahi izan dut, uste dut badagoela, ez dakit, nola esan, memoria eta orainaren artean atzoa deitu daitekeen gauza bat, ez, denbora tarte bat, eta da, bizi izan dugun hori, gero eta atzerago gelditzen nahi dena, eta hor kokatutako 10 historio dira, ez, denetik dago, atzean badago, ez dakit, gure belaunaldia bizi izan dugun, hainbat gerra txiki esango genuke, hainbat tragedia txiki ere bai, baina, horretaz, giro horretan kokatutako personaiek, tensio horretan jokatzen dute, ez? 10 ipuinetan, bakoitza bere rola jokatzen dute, hortaz da, bai. Nik uste askotan idea badaukagunean, edo ekiten diogu zerari, novela bati, edo saiakera bati, edo poesiari, eta nik uste dut kasu honetan buruan euskan ideia horiek, kalean jasoak, etxean entzunak,
hortik abiatzen diena, norbean esperientziatik pentsatu izan dut, bueno, mosaiko handi hori egiteko egokiena ipuinen formatu hau zela, eta hala egin da. Gustura, orain bai gustura, ja dena bukatu denean, baina bueno, prozesua oso luze izaten da, nire kasuan behintzat, denbora asko behar izaten da, hasi ideiatik, ze itxura eman, gero ipuin bakoitzak ere nik uste dut bere narratzaia eskatzen duela, bere idazkera eskatzen duela, eta bueno, hori ja, behin lan hori egiten duzunean bakustua geratzeko, bai, hala geratu naiz.